Balbira Zipitria, topatu nintzen berarekin, bere etxea izan dako espazio hortan, bere etxea zena, eta hasieran ez egin asko gauzen dugu bar, eta zintzen ikertzen, eta txurtuta garatu nintzen, bat ez berak egin zen dutu gauzen gati, gauzen zehar. Mila txika! Mila beratzen da zeian jaio zen, eta mila beratzen da laro baita bian zen. Bueno, ia Oger Mande osoa, osoa, baina ia Oger Mande horren zehar bizitzen zuen, eta bueno, zira batean magisteritza ikasi zuen, nera bezala, irakasle izan zen Errepublika garaian, baita ere politika era, mitinak eta gara batzen zituen, EAB barruan, emakumea bertzale batzen barruan. Gerra heldu zanean, eta dena moztu zuenean, gerrak erbesteratu zen. Eta gero oso erabakia ausart hartu zuen, eta mila behitzen da formate batean boltatu zen, Donostiara tartu gutxira ere gutxin bere etxean, eskola, euskal eskola, eta bako mei, baina ez dara gutxi egin, eskolak, euskeraz, dana matematika euskara oso emaitzako oso nokume aparte izan zen, ze bere bestia guztian lan da lan, zan, eta egin zuen lan guzti hori beti izan zen euskal kultura, euskararen alde, pedagogia, baita ere pedagogia mailan oso berritzaia izan zen. Oso zai egiten zait gauza bakar bat nabarmetzen. Nik uste baita ere belaunaldi hori, Elbiraren belaunaldia baita ere oso denbora iluna izan zutela eta bera baita ere bukatu zen dut izan nahiko tristetua. Uste frankismoak eta gerrak guztiz moztu zuela bizitza asko, ez? Baina ala ere berak, horreri buelta eman, eta bere etzean, ba, eskola egitzen.